Bueno, egun on da eskerrik asko Donostia bizirik eta erraustegiaren aurkako mugimenduak deitutako prentsaurreko ondara etortzeagatik, gure ekimenen berri informatzeagatik. Eta lehenik eta behin albiste bat emango dugu, eta horri buruz egiten dugun irakurketa zabaldu nahi dugu. Eta gero, datozen asteetan egingo ditugun ekimen batzuen berri eman nahi dugu, bale? Bueno, albistea zera da eta ofizialki Donostia bihurtu da Gipuzkoan pertsonako zabor kopururik handiena sortzen duen herria eta aldi berean organiko gutxien birziklatzen duen herria. Inguruko herrietan aldaketak egin dituzte eta orain ofizialki gara azken putz zerrenda lotsagarri honetan. Bataz beste urtean 288 kilo errefus sortzen ditugu pertsonako eta hiriko gaikako bilketa tasa 140 da. Oso datu txarrak dira horiek. Gipuzkoako herritarren laurdena garenez, lurraldearen emaitza orokorra nabarmen okertzen dugu. Donostia kontatu gabe, 160 kilo sortzen baitituzte biztanleko bataz beste lurraldean, eta gaikako bilketa 161 da. Osea, Donosti 140 eta gu gabe 160 da bila lurralde oso. Horrek esan nahi du batzuk asko salduago ere badabiltzara. Aipamen berezia merezi du 100 hori txiki utzi eta eredugarri ari diren herriek. Eta txarrena da, hemengo agintariak albiste onak balira bezala zabaltzen duten arren, erabat estankatuta gaudela Donostian, eta urtea joan, urtea etorri, emaitza berdin ematen ari dela, alegia ez dela ezer egiten. Horrek azalpen sinplea daka, Donostiako udalak azken 4 urteetan praktikan ez du ezer ere egin errefusia kopurua murrizteko. Gutxiengo batek hondakinak bereizi eta organikoa birziklatzen du, baina gehiengoak ez du ohiturarik aldatzen. Inork ez dio aldaketarako bultzadarik egiten eta bitartean erraustegi bat egiten ari dira 5 kilometrora. Hori da egoeraren radiografia gure ustez. Donostia erreferentziazko hiri dela azaltzen digute, baina gai honetan behintzat ez da. Zergatik ez da pauso errealik ematen ingurumenaren alde, klima aldaketaren aurka, errefusia murriztea lortu behar dugu bai ala bai, gure ustez. Eta galdera da, ze interes dauka Donostiako udalak hondakinen bilketa eraginkor bat ez bultzatzeko? Ez alda izango Donostiak urtero sortzen dituen ia 55.000 tonelada hondakin nahasiak nahi dituztela zubietan eraikitzen ari diren erraustegia etengabe elikatzeko? Gai honetan ere pausoak eman nahi ditugu, ez dugu Gipuzkoako erreferente negatiboa izan nahi, eta ez dago urrutira joan beharrik ongi ari direnen ereduak ikusteko. Gipuzkoan bertako 70 herrik neurri eraginkorrak hartu dituzte eta ekonomia zirkularraren bidera hurbiltzen ari dira. Beraz, kanpainatxo bat edo eskaera batzuk ditugu, batetik udalari zuzenduta eta bestetik herritarrei zuzenduta. Donostiako udalari eskatzen diogu mugi dezala ipurdia eta har ditzala neurriak berehala, hemen oinarrizko batzuk, organikoa birziklatzeko edukiontziak jartzea beste edukiontziak adina, eta bestekin batera, hiri osoan, ongi ari denari ezin zaiolako lana zaindu, errefusiaren edukiontziari txipa jartzea, eskatzen dugu, birziklatze datuak urtero garden publiko egitea, herritarrei hondakinak bereizteko kanpainak egitea eta batez ere organikoarena, eta auzo konposta egiteko azpiegiturak jartzea auzo guztietan eskatzen dugu besteak beste. Eta herritarrei esan nahi diegu, ardura nagusia erakundeek duten arren, guk geuk ere ohiturak aldatu behar ditugula, pixkanaka behartuta gaude, erraustegiri jaten eman nahi diotenak mugitu ala ez. Gure etxe, lantoki, elkarte eta inguruetan organikoa bereizi behar dugu, eta lan egin behar dugu txikitik bakoitzak bere ingurunean kontzienteki organikoa bereiztu dezagun eta numero horiek jaistea lortu dezagun. Zeren bestela, guk arnastuko dugu, guk botatzen dugun zaborra. Beraz, 2020-rako birziklapen maila 165 izatea exigitzen dugu, gero hobetzen jarraitzeko eta gaixotuko gaituen erraustegiari jaten ez ematea helburu jarrita. Egin daiteke eta egin behar dugu, oztopoak oztopo. Donostiarron eta udalaren esku dago. Hori da pixkat irakurketa, ez? Ja gelitu garela azkenak, gutxina reziklatzen dugunak. Eta beraz, honen aurrean, deialdi nagusi bat egin nahi dugun, maiatzaren 17an birziklatzearen nazioarteko eguna izango da,
eta arratsaldeko 7etan deialdia egiten dugu Donostiako udalari eskatzeko aurrez aipatu dugun bezala biziklapena benetan sustatzea eta neurri serioak hartzea. Gure asmoa da udaletxearen aurrean egitea, edo bestela bulebarrean bretxean inguruan. Kontua da hauteskunde kanpaina dela eta alderdi bakarrik uzten dietela deialdiak lotzen. Beraz, horari gea alderdi batzuekin, ea beraiek eskatzen duten eta uzten diguten lekua, beraz, konfirmatuko gainuke. Baina, printzipioz asmoa da, ostiral horretan, 17an, deialdi potente bat egitea udalari eskatzeko. Eta horrekin batera, deialdi hori berotzeko, orain aipatu dugun datuekin, irakurketarekin, milaka esku horri argitaratu ditugu, eta auzoetan informazioa banatzen ibiliko gera, aste hauetan. Eta aldi berean bi deialdi itxo egiten ditugu, bat da maiatzak 4, larunbat honetan, eguerdiko 12an, Groseko Katalunia plazan ekitaldi bat egingo dugu aipatutakoari buruz eta informazio banatuko dugu, eta erakutsiko dugu zein den hiriko egoera erreala. Eta bestetik, hurrengo larunbatean, maiatzak 11, Amarazarreko EASO plazan gauza bera egingo dugu, gure helburua bai da herritarrak egoeraz kontzientziatzea eta denon artean biziklatze tasak hobetzea. Beraz, garbi izan behar dugu, gure hondakinik gabe, agur beraien negozioa.